Baloiaren atzetik doaz hogeita bi Jokaldi bikainak da hamaika opari Futbolaren munduan kontu zarugari Ez gara jarda ezagun bertain jokalari Zoropila, zoropila Ostiko talokazpitaz Egun ondenoi, hementxe gara beste astebete, bosgarren saioa dagoeneko munduko kopa honetan, gaurkoan uztailaren 12 munduko kopak aurrera egin du eta dagoeneko 3 partida besterik ez dira geratzen, 2 finalerdiak eta finala, eta hori errepasatzeko, baina lehenik eta behin ere final laurdenetan izan dugun guztia errepasatzeko, beti bezala, nire alboan, Josemari Irbarburu. Josemari, egunon, zer moduz gabiltza? Egunon, Josu, hementxe, berriro ere temperatura beroetan sartuta, Euskal Herria mintzat. Ez du ez dakit ointxin nuntza biltzan, Katalunian, San Ferminetan akaso ere, ninduke harrituko, hon no ez dakit, harrita, beti sorpresaz beteriko gizonatzera, baina, bueno, eta, bueno, mundialari dagokionez, baina, bai, hemen bukaera aldera ja, 4 partida bakarrik galditzen zaizkigu, final aurrekoak, 3. postua eta Egia. finala. Bai, ahaztuta neukan, 3. eta 4. postua jokatzen den partida hori. Ez dakit ze Inor iritzi jokatu ez duen daukazun, nahi ez hori duen da, partidua. zer iritzi daukazun partida horren inguruan, nik ulertzen dut esaterako olimpia batzuetan edota, ez? Joko olimpikoetan 3. eta 4. postu hori jokoan egotea, bertan bai, brontzezko medaia bat irabaztea garrantzitsua delako, munduko kopa batean, ez dakit nik, zentzu gehiagi duen 3. eta 4. postuko partida horrek. Bai, esan duzuna, ez, medaia olimpiko batek prestigio handia dauka, urrezkoa, zierazkoa edo brontzezkoa izan, baina egia da mundialetan, bai, ez dakit. Semifinaletan kanporatuta izan eta gero inork ez du jokatu nahi, baina, bueno, oraingoz horrela jarrita dago. Egia da mundialetan bakarrik dela, ze Eurokopan eta horrelakoetan ez da jokatzen, baina munduko txapelketan jokatzen da, eta bueno, jokatu beharko. Espainiak edo Ingalaterrak, adibidez, ez? Bai, izan daiteke. Agian aurreko azken munduko kopan izan genuen finala errepikatu daiteke, Frantzia eta Argentinaren artean, baina, bueno, finalerdi hauetara favorito handiak iritsi dira. Kasu honetan 2026ko munduko kopan ez dugu txapeldun berri bat izango, denek irabazi baitute gutxienez munduko kopa bat, Espainiak eta Ingalaterrak munduko kopa bana dauzkate, eta Frantziaren kasuan 2 eta Argentinak 3. Beraz, egia zen, agian ezusteko bat izatea zaila xamarra zela, baina gogoratu behar da, final laurden hauetan, munduko koparik irabazi ez zuten 4 selekzio genituela, baina lauen kasuan porrota jaso dute, beraz ez dugu ezusteko handirik izan, naiz eta esango nukeen partida guztiak oso lehiatuak izan direla eta favorito ez ziren taldeek ere itxura oso ona eman dutela. Beraz, goazen pixka bat hori errepasatzera, hasteko eta nire ustez munduko kopa honetan nagusitasun gehien erakusten ari den taldea errepasatu nahiko nuke. Final laurdenetan Frantziak 2 eta huts gainditu zuen Maroko gogora ezagun, Afrikako txapelduna, hori diot beraz, hori dio gutxienez federazioak, ia zelaian ez zuela irabazi, baina hortxe, Afrikako txapelduna, lehen zatian huts eta huts amaitu zen partida, Bonok penalti bat ere gelditu zuen, Mbappek jaurtitako penalti bat. Pentsatzen nuen hemen, agian gauzak zaildu zitezkeela, eta Frantzia luzapenean ikusten nuen, baina duen talentuarekin, 2. zatian, beti bezala, Kylian Mbappe agertu zen, Frantziako liderra kasu honetan munduko kopa honetan,
Eta azkenean, 2-huts gainditu zuen Maroko. Ez dakit partida ikusteko aukera izan zenuen, Jose Mari, baina esango nuke, hautagai guztien artean edo eta finalerdietara iritsi diren taldeen artean, indartsuena momentuz Frantzia izaten ari dela. Bai, ikusi nuen partidoa, eta bueno, Frantzia favorito nagusia zen, baina akaso ezakit. Nik usango nuke, behintzat, ez, zalego gari orokorrean sentsazio gardo gelitu zitzaiagula, ez, Marokoren aldetik akaso zehozek gehiago, espero genuela. Mhm. Egia da mundial honetan beraien izarretako bat saibari baja zela, eta baina, bueno, orain arte naiz, ez, bai, erakutsi zuen, ez, aurreko partidotan erakutsi duen, ba, ze talde motan erakutsi du, eta Frantzian kontra ez dakit, akaso ere, bueno, entrenatzaileen planteamendua, edo Frantziak ere ez dizuelako uzten, egia da Frantzia sakulako taldea dela, baina iruditean asko hasieratik baloia ez zuela nahi izan Mhm. Marokok, bere izar nagusiak ere pixkat izkutatu egin ziren, eta bueno, bai, azkenan, bari, penaltia ez zuk esan duzuna, penaltia eta gero berz diren partidoak beste norabidea hartu zezakela, Mhm. baina ez Frantziak agertu bere aurreko, ba, bueno, bai, talentu guztia erakutsi zuen, bai, bakiguen Mbappé hori nola jokatzen duten, eta zela jardian ere Manu Kone Romako garia sekulako mundiala egiten ari da, Bai, eta bueno, ikaragarria, eh? Mhm. bai, egia esan bai, akaso inork ez zuen espero, edo bere, ez, amaikako kiniletan ez zeukanean, ba, oso mundiala egiten ari da, eta sekulako, eta oso ondo eusten ari da taldea, Euskarriaren postutik, eta bueno, eta gero, ba, atzean beti erakusten duten sendotasunarekin, ba, azkenian, ba, garaipen argia lortu zuten, eta bueno, bai, eta Mbappek jada 8 gol mundial honetan, ez direla gutxi, Eta, eta, bai, eta ba, Frantzia hautagai nagusia zen hasieran eta hor jarraitzen du final aurrekoetan, bai, bai, eta orain oso partido polita dauka Espainiaren kontra. Mhm. Men aipatu duzu, ez? Aurrekaldean Frantziak duen talentua. Nire kasuan ere iruditu zitzaidan Marokok plan bat zuela partida honetan, eta plan hori huts eta hutseko markagailua mantentzea zela, baina gola jaso zuen momentu horretan dagoeneko ba, alternatiba gabe geratu zen, eta bigarren zatian bereziki Frantzia oso nagusi izan zen, eta Marokok ez zuen inolako alternatibarik izan. Nik hemen azpimarratu nahiko nuke, Frantziaren kasuan, behin eta berriz aipatzen ari gara munduko kopa honetan duen aurregaldea, eta Mhm. normala iruditzen zait, ikaragarrizko talentua duelako, baina errealitatea da, kanporaketak hasi direnetik, final 32enak, final 16enak eta final laurdenak, ez duela golik jaso Frantziak. Suediaren Bai. aurka 3-huts irabazi zuen, Paraguairen aurka ere, ba, gehiago landutako partida batean, 1-huts nagusitu zen, eta Marokoren aurka 2-huts, beraz, niri hau iruditu zitzaidan edo iruditzen zitzaidan munduko kopa hasi aurretik Frantziarentzat erronka nagusia, nolabait atzekaldearen eta aurrekaldearen arteko oreka hori topatzea, eta iruditzen zait lortzen ari dela. Didier Deschamps eta zuk aipatu duzun moduan ba, Kone bezalako jokalariekin oreka hori aurkitu duela, eta jo, ba, bereziki zaila iruditzen zait Frantzia bezalako talde bat menderatzea kontuan izanik, ba hori, topatu duen oreka eta zuk aipatu duzu moduan aurkaria final erdietan Espainia izango da. Espainiaren kasuan 2-1 menderatu zuen Belgika. Nik aitortu behar dut hemen, Jose Mari, eta esan nizun, nuela partida ikusi, bueno, Mhm. antzerki bat ikustera joan nintzen, badakizu, hemen kultura anitza Bartzelonan, beraz antzerki bat ikustera joan nintzen, eta esango nuke, zure kasuan bai, partida ikusteko aukera izan zenuela, 2-1 Bai. nagusitu zen Espainia Belgikaren aurrean, mm, nik markagailua ikusi nuen, nahiko sufrituta zirudien, azken minutu horretan, ba, Mikel Merinonen gol batei esker, Espainiak garaipena lortu zuelako, baina konta iguzu pixka bat, nola ikusi zenuen zuk Belgikaren eta Espainiaren arteko partida hau. Bueno, Espainia favorito argia zen, Belgika ez zetorren mundialon bat egitetik, baina hor agertu zen final ordenetan, azken partidan egia da, estatu batuen kontra bai partida hona egin zuela, Bai. baina, bueno, horre nik uste egon zen polemiko guzti horrekin eta ba, nik uste ba, zita iritsi zirela Belgikarrak final
final zortzirenetara, eta hori irabazi ostean, final horretan Espainia. Partida hasi horretik ja, albiste txarra, beroketan Juri Tielemans lesionatu egin zen, akaso mundial hontako jokalari onena Belgikarentzat, izan Mhm. daiteke, Trossard edo Kurtuarekin. Eta, bueno, egia esan lehenengo zatia, bueno, ona izan zen, Belgikak, bueno, pixka bat atzea sartuta, baina bazekin zait egiten zuen, euki zituen pare bat aukera, eta euki zuen lehenengo aukera garbian berdinketa lortu zuen, lehenengo Fabiak sartu baitzuen Espainian gola. Bigarren zatian egia da pixka bat jetxi egin zela talde Belgikarra, Espainiak aurrera pauso bat eman zuen, eta bueno, bai, Luis de la Fuente esan denak atera zituen, zeukan guztia atera zuen jokatzera, Pedri inorkatzuen espena, baina bai, aurkian hasi zuen partida, Nico Williams min hartutatik bueltatu zen, Ferran Torres dena atera zuen, beta berriro ere Merino iruindarra, azte bi gol sartu dituen, final ordenetan eta Mhm. final zortzirenetan azken minutuan iaia, bere taldeari zelkapena bateko. Eta, bueno, egia da, hori. De Bruyne naiz eta ia partida oso aguantatu zuen, bigarren zatian asko jetxi zuen bere maila, ja, jokari veteranoa da. Eta, bueno, egia da, kurtuak min hartu zuela, bazirudien aldaketa eskatu zuela, baina ez, gero partida eta gero gertu ziren, ez, bere hitzak esan ez berak ez zuela aldaketa eskatu, entrenatzaile izan zela, ehuneko ehun ez bazegoen aldaketa aldatu egingo zuela esan ziona. Eta, bueno, Lamen satera zen, Manchester Unitedeko atezaina, berez ez dela atezain txarra, bueno, ez naiz atezain txarra dela esaten ari, baina urrutiko jortik batean Kubarsinak baloiak ies egin zion, eta horra gertu zen Mikel Merino, azeria bezala area berruan baloia sareratzeko, 88. Minutuen, eta azkenean, Espainiak beste behin, irabazi egin zuen. Bueno, lehen aipatu duzu Frantziak jaso dituen golak, Espainiak ez fase honetan ez da ere multzoko faseetan, ez zuen golik jaso lehengo egunen Mhm. arte, beraz, orain jaso du lehenengo gola, finala ordenetan, horri ere nahiko merituzko zerbait da, baina, bueno, azkenean hori da, gauza, Espainia eta Frantzia final aurrenetan, final aurrekoetan, akaso bi favorito nagusiak egin zaitezken, Mhm. mundiala hasi behar zenean, baina Bai. bietako bat izango da, finalean egongo da. Finalerdi hau astearte honetan jokatuko da, zehazki gaueko 9:00. Eta orain, Espainiako partida aipatu duzula, Mikel Merino emaitza, konturatu naiz, ziur aski paralelismo asko daudela, Espainia eta Belgikaren partida hau, eta Norvegia eta Ingalaterraren partida hartatik. Bi kasuetan, ziur aski Espainia eta Ingalaterra ziren favoritoak, Belgika eta bereziki Norvegia ezusteko handiak, baina paralelismoak Mikel Merino eta Jude Bellinghamengan ikusten ditut nik. Biak zelai erdian hazitako jokalariak, fisiko oso garrantzitsua dutenak, eta bigarren lerrotik oso ondo iristen direnak. Egia da, Mikel Merino bereziki azken urteetan dabilela golegile fin izaten, baina bien kasuan bat eta bat berdintzen ari ziren, Norvegia eta Ingalaterraren kasuan prorrogara iritsi dira, baina bietan areaz kanpotik egindako jaurtiketa batean, bi atezainak, bai Belgikakoa eta bai Norvegiakoa, ez ziren bereziki fin aritu, eta Mhm. alderatzean, bigarren lerrotik, area kanpotik iritsita, bai Jude Bellinghamek eta bai Mikel Merinok, haien selekzioarentzat gola egiteko gai izan dira, eta horrelaxe, irabazi dute biak, beraz, goazen Norvegia eta Ingalaterren arteko partida hau errepasatzera. Kasu honetan hemen, polemika esente izan da, bat eta huts aurreratu da Norvegia Schelderupen gol eder bati esker, ez dakit dit, hor, atea bilatzen zuen edo eta Hori esan behar dizun. erdiraketa bat zen, baina ikaragarrizko gola egin du Norvegiarrak. Ondoren, Jude Bellinghami esker, azken munduko kopa egiten ari den Real Madrideko jokalaria bat eta bat jarri da Ingalaterra, berdinketa lortu du atxeen aldia baino lehenago, eta bigarren zatian, bi taldeak nor baino nor gehiago aritu dira, Norvegia aurreratu zen, bi eta bat, baina erdiraketa horretan, korner atera baino lentxeago, Haalandek falta bat ikiten duela adierazi du epaileak, beraz gola baliogabetu eta kornerra errepikatzea erabaki du epaileak. Ez dakit jokaldia ikusi duzun, Jose Mari, eta zer iruditzen zaizun erabaki hau. Eh, Egia esan ez dakit nire iritzia zein den.
oso ondo. Mm, ere bat jokoz kanpo guztien dauzu, Sorlo terrealean zegoenean bezala. Eh, eta bai, Esango nuke legea ondo aplikatu duela, ez? bai, Baina niri pertsonalki gutxi samar iruditzen zait falta dirazteko egia da bai, bultzadatxo bat badagoela, bai, baina baina, gutxi samar ber, iruditzen zait jokaldi guztia errepikatzeko eta gola balio galtzeko. eskotan, bai, Norbegiarentzako momentu gakoa zen gainera ez, bigarren zati horren hasiera. Lan zaila da, badakigu epaiarena, baina niri polemiko xamarra iruditu zaitera bakia. bai, askotan esaten da, ez, barra ez dagoela argi, noiz sartu behar den barra, noiz ez, kaso ez, hau agian jokaldi suabegia da, ez, barra erabakia hartzera sartzeko. Eta bai, bai, egia esan bai, oso bultzaka da badago, baina ez dakit ere Inglaterrako jokariak ere bere aldetik jente jartzen du lurrera joateko, eta bueno, bai, polemika hor dago, eta, eta bueno, bai, azkenean ba, hala erabaki zuen Clement Turpan epaileak, eta bertan bera galitu zen, Erling Haaland gola. Mm. Bai, barra printzipioz jokaldi oso argietan erabiltzeko tresna bat zen, eta hori adierazi ziguten, Hmm, baina egia da azkeneko denboraldietan ba, jokaldi oso zalantzagarri askotan ere sartu izan ohi dela barra, eta hor erabilera, bueno, ez dakit niri oso egokia iruditzen zaidan, baina kontua da, bigarren zati horretan bat eta bat amaitu dela partida, prorrogara joan dira, eta hor, esan bezala, Jude Bellinghamen gol bati esker Ingalaterra garaipena lortu du. Bigarren golean ere, Ingalaterrako bigarren golean, polemika pixka bat izan du, Jose Mari, bai, dirudienez, baloi luze horretan, zerura doan baloi horretan, ba, Spider kamararen hori da. zatitxo bat edo eta alambrea ikutzen du edo ikutu dezake baloiak. Nik Lehenengo golean, ez da? lehenengo golean Bigarren esan zen, duzu, bai, uste lehenengoa, bai, bai, justo lehen zatiaren ondarrean, hori da, bai, bai. hori da, lehenengo golean markatu. Errepikapena ikusita, nik ere hemen zalantza ditut, ez dakit ikutzen duen ala ez, Hmm, baina, bueno, niri hemen polemika gutxiago iruditzen zaite, eta ez zait iruditzen hain bai, erabakigarria bere horretan, baina egia da, ba, bueno, hemen ere leno aipatu dugu, epaileak ondo adierazi duela ba, legeak zein diren ikusita, kasu honetan ere legeek diote ba, Spider kama edo eta antzeko zerbait ikutu ez gero, ba, bertan bera geratu behar dela jokaldia, beraz hor dago polemika, ea ikutzen duen ala ez, baina kontua da, hmm, Ingalaterrak garaitu duela kasu honetan Norvegia, eta finalerdietan izango dela Argentinaren aurka. Argentinaren kasuan 3-1 garaitu du Suitza, asko sufrituta, eta hemen ere Jose Mari polemikak izan ditugu, bai, hori, Inglaterrarekin amaitzeko esan nahi dut hori, baloi luzea horretan ikusten dela baloiak akaso desbiderazio txiki bat hartzen duela, baina gero egia da baloiak daukan ba, txip hori edo sensore horrek, ba, ez duela inungo erreakziorik, o behintzat telebistan eman diguten iruditen, jartzen du ez duela inungo erreakziorik egin baloiak, beraz oso arraroa da, baina bueno, eh, adituei utziko diogu. Hau, ez da, azkenean gola bukatu da, eta hori, esan dakoa, baina bai. Eta Argentinarekin hasi garela, bai, beste behin, ikaragarri sufrituta, Mhm. Argentinak, berriro ere luzapenean irabazi du, Cabo Bai. Verderi egin zion bezala, eta final laurden zortzirenetan, zein izan zen, barkatu, orain ez naiz gogoratzen, Egipto, asko Egipto, bai, sufrituta. Egipto hori, bueno, bai, Egipto hori, bai, horretzen prorrogan izan, baina izan zitek lasai lasai, 82. Minutuan sartu baitzuen Enzo gola, eta bai, e, ikaragarrizko txapelketa egin duela iruditzen zait Suitzak, oso talde serioa, gauzak ondo egiten, atzo ere partido ona egin zuen, baina bueno, bere polemika txiki eduki dugu, txartel gorria ikusi bai du enbolok aurrelariak bigarren zatiaren erdikaldean, ez dakit ze iruditu zaizun zuri txartela, bueno, horia bazuen, falta bat adierazi du, baina barrak deitu dio
epaileari bere burua bota egin duela esanez, beraz, hori barrean ikusita, falta kendu, Suitzaren alde, eta bigarren txartela, adierazi dio, enbolori. Egia da bisatu ziguten simulazioak eta horrelako gauzak asko zigortiko zirela, baina, bueno, zakit beste alderaka izango balitz, ala gertatuko zen, hori ez daukat oinarrenik. Bai, Argentinaren kasuan final zortzirenetan ere Egiporen aurka erabaki polemiko batzuk izan ziren eta pertsona askok aipatu zuten jokaldi hau, jokaldi bera beste aldera izango balitz, ez dakit berdina adierazko luketen ala ez, baina kasu honetan, enboloren kasuan ez dut gehiegi ulertzen jokalariaren nahia zein den, argiago falta bat provokatu nahi duela, baina jakinda txartel bat duzula modu hain garbian zure burua lurrera botatzean nik ez dut gehiegi ulertzen eta ondoren egia da, zigorra oso potoloa dela, zigor handia da eta momentu horretan bana ziren markagailuan, biak hamaika jokalarirekin, noski, oraindik ere ez dakit zehazki zen minutu zen, 65 minutu ingurua edo gutxi gora bera. Bai, pixka gehiago, baina bai, horrengo, 70 inguruan, bai. Jokalari bat gutxiagorekin geratzea noski eta Argentinaren aurka iruditzen zait zigor oso handia dela, baina erresponsabilitatea kasu honetan enbolorena dela eta hanka barruraino sartu duela. Beraz, Suitzaren munduko kopa oso txukuna iruditzen zait, oso ona. Final zortzirenetan niretzako favorito batez, baina zusteko handia izan zitekeen Kolombia gainditzeko gai izan zen. Kolombia iruditzen zait, hemen bai gol pixka bat falta zaiola aurrealdean eta horrek kondenatu duela, baina gora ezagun, Suitzak esaterako Julen Lopetegiren Katar ez zuela gainditu lehen fase horretan, berdinketa batekin, beraz berriz ere meritu handia Asteasuko aztiari, baina orain bai bromak alde batera utzita, oso txapelketa txukuna Suitzak, prorrogara iritsi dira eta bertan ere lehen zatian bat eta bat amaitu da partida eta ondoren munduko kopa honetan ia azaldu ezten Julian Alvarezen gol eder bati esker bi eta batekoa jarri du markagailuan Argentinak. Hemen iruditzen zait, area ertzetan, area kanpoan, horrelako jartuik eta duten jokalari gutxi daudela mundu mailan. Julian Alvarez horietako bat da, realtzale bezala ere, erre kopako finalean ikusi genuen, zertarako gaiden jokalari hau. Zorionez, partida hartzan, realak penaldietan irabazi zuen, gaurkoan aldiz, Suitzak gol hori jaso ondoren, ezin izan du erreakzio handirik izan, eta, esan bezala, final erdietan, Ingalaterra eta Argentina izango ditugu asteazken gauean, partida potoloa eta historikoa, Hemen, Ingalaterra eta Argentinan arteko partida gehiago izan ditugu munduko kopan, partida polemikoak, partida garrantzitsuak, eta besteak beste Malbina uharteetan ere ez dakit nola biziko den partida hau. Bai, gainera ere, lehenguan komentatu genuen partida hori, 86. Urte mundialean, ere, Mexikon jokatu zen, partida hau ez da Mexikon izango, baina, Mexikon jokatu den mundial batean ere izango da, eta, sufritzen pasa diren bitalde, baina azkenean final aurrekotan daude. Akaso presio gehiago daukate ingelesek, ez dakitzen bat urte, eta gero final batean sartzeko aukera dutelako, Eurokopan sartu ziren azkenekoan, baina mundialean ez dira aspalditik ez dutela zer hortzen, eta kantina mundial bat irabaztetik dator, eta akaso presio gutxiago du, baina ere ikusi beharko orain ez, akaso, akotx tartea, baina Argentinak edu bide errazena final aurrekoak arte, Hau erde Egipto eta Suitza, hirurekin majo sufritu du, akaso beste bertsio bat erakutsiko du orain talde hon baten kontra, undi baten kontra, eta esan ikusteko irrikitan partidu hori, bai, beraz polemika ziur egongo dela, partidu beroa izango dela ziur, eta baina bai, eta esan duzuna, Suitzari inungo meriturik gaben dago, sekulako mundiala egin du, akaso zeukaten generazio horren azken jokari batzuk gelitzen zirenak, beste batzuk ja akaso utzi egin zuten, baina eta Suitzaren aldetik esan nahi dut, laugarren aldiz,
bere historian final laurdenetan kanporatuta izan da. Inoiz ez du final horretara iristea lortu, baina lau aldiz iritsi da final laurdenetara. Bueno, askotan Espainiarrek esaten zuten, ez bere garaian, final laurdenetako maldizioa bazutela, suitzarrek ere esan dezaketela, izan daiteke egia da aspalditik ez zirela iristen final laurdenetara. Azken aldian 1900 da berrogeita malagun izan zen, kasualia Suitzan jokatutako mundialean, eta partido eliminatu ziren partida hartan, Austriaren kontra, mundialen historiako gol gehien egon diren partido izan zen. 7-5 galdu baitzuten urte hartan. Azti eta bost, pentsa, polita litzateke final erdietan horrelako partida bat bizitzea, beraz, bueno, meritu handiko txapelketa Suitzarena, eta final erdietan pronostiko bat eskatuko dizut, Jose Mari, iruditzen zait Frantzia eta Espainia akaso sentsazio hobeekin iritsiko direla final erdietara, Ingalaterra eta Argentinaren kasuan biak alamoduz iritsi dira, ez, aurrera eginez, partidak irabaziz, baina sentsazioei dagokienez agian ez dira hainonak. Goazen astearteko partida horrekin, Frantzia eta Espainiaren artekoa, gaueko 9 jokatuko dena. Zein da zure pronostikoa hemen, Jose Mari? Bueno, nik oso partido... Bueno, bai, partido polita espero dut, egia esan, akaso bi favorito nagusiak dira. Bueno, nik ikusi nahi dut ere, Espainiak ere akaso, bueno, orain arerio zailago dauka, balnaiz eta akaso baloi gehiago egiko duen, ba, atzean uzten dituen utxuneak eta asko zailago zaindu beharko ditu, Frantziak ez dizulako barkatzen, eta, bueno, nik, ba ez dakit, nire pronostikoa oso argia ez daukat, baina, bueno, 2-1 esango dut, Frantziaren alde. 2-1, bueno, gustatzen zait pronostikoa. Iruditzen zait Espainia baloi jabetza izaten saiatuko dela, eta alde nenean ez dakit erritmo baxuko partida bat izatea komeni zaion Espainiari, baina argi daukat Frantziak ez duela ziur aski atzekaldean itxaroteko arazorik izango, baloia lapurtu eta azkar irtetean hor bai, min handia egin dezakelako dituen jokalari guztiekin, eta gainera Didier Deschamps taldea ikusi dugu pixka bat arlo guztietan edo eta modu desberdinetan jokatzen, ez? Baloia duenean individualki edo eta kolektiboki min handia egiteko gai da, baina baloiik gabe ere nahiko gustora sentitzen den talde bat da, oso talde fisikoa. Beraz, zure pronostikoa gustatzen zait, eta nire kasuan 2-1 esango dizut. 2-1 Frantziaren alde, iruditzen zait bai kolektiboki, baina batez ere individualki diferentziak markatzeko gaiden talde bat dela, eta Espainiak asko sofritu dezakela, beraz nire pronostikoa 2-1 izango da. Frantziak golik jaso gabe jarraituko du kanporaketetan, hori da nire pronostikoa, eta bestean, Ingalaterra eta Argentinaren arteko partida honetan, ezakit, zein den zure pronostikoa? Ba, bueno, hau ere oso partida estua espero dut, favorito argirik gabe, eta, bueno, biak nahiko, bueno, joko aldetik nahiko modu irregularra erakusten ari dira esango nuke, aukitzen ari dira momentu beha, momentu txarragoak, kaso Argentinak gehiago sufritu du behin lehen multzoen partidok pasata, baina, bueno, pentsatu nahi dut beste itxura bat emango dutela talde handi baten kontra, ingelesak dira, orduan, bueno, edo zer espero daiteke, eta nik uste berriro ere itxasertzean gelituko direla, eta Argentinarentzat utxeta bat Leo Messiren golarekin. Ara, ba, hortxe, zure pronostikoa. Nik hemen beste partida mota bat espero dut, kontuan izanik orain arte jokatu dituzten partidak nolakoak izan diren. Bi taldeek gol asko egiten dituzte, Argentinak 3 gol egin ditu partida guztietan, baina 2 jaso zituen Cabo Verderen aurka, 2 jaso zituen Egiptoren aurka, eta Suitzaren aurka ere bat jaso du. Ingalaterraren kasuan, Kongok gol bat egin zion, Mexikok 2, eta atzo ere Norvegiak bat, 2 egin zituen, baina bigarrena balio gabetu zuen epaileak. Beraz, nik gol askoko partida bat espero dut, iruditzen zait bi taldeek aurrekaldean alternatiba asko dituztela eta gola egiteko gai izango direla,
baina atzekaldean gehiago sufritzen ari dira, bereziki Argentina, beraz nik 2-2 esango dizut, emaitza horrekin prorrogara joango dira, eta ondoren ez dakit zer gertatuko den, baina horixe, nire pronostikoa 2-2, eta penaltietan Ingalaterra pasako da. Hainbeste prorrogarekin, argentinarrak hile egin nahi dituzu, baina, bueno, bueno, gauzan zaitera, zure pronostikoa, naiz eta penaltietara iritsita, seguru iruditzen zait, Emiliano Martinez Jordan Pickford baina, bueno, euskalo, penalti asko ikusten ari gara zeruetara bidaltzen ari dira mundial hortan, beraz, akaso batezainak ez dute lan asko ki behar. Beraz, bueno, beraz, zure finala Ingalaterra eta Frantzian artean dago, ezta? Horixe da, bi europear izango lirateke, finala okerrez banago tailaren 19an jokatuko da, Mhm. igandea, zaste bete, besterik ez da geratzen finala jokatzeko. Hementxe, amaituko du munduko kopa honetako bosgarren saioa, seigarrena, ez dakit noiz iritsiko den, Jose Mari, Bai, finalaren aurretik, finalaren ondoren eta irakurketa sakon bat egiteko gai izango bai, garen munduko kopa amaitu ondoren, pixka bat selekzio guztiak ere baloratu ditzakegu, naiz eta guztiak baloratzen hasi eta kaso 4 orduko programa bat aterako zaigun. bai. Baina, bueno, partida interesgarriak eratzen dira, esan duzu moduan 4 partida, 3. eta 4. postu hori ikusteko asmorik ez dudan arren, beraz, hortxe. Bai. Bai, nik, bueno, amaitzeko aipatu nahi nuen, bueno, Messi eta Mbappe direla mundial honetako golegile nagusiak, 8 golegin bakoitza, biak bizirik jarraitu dute, akaso besteren bat egingo dute, eta mundial honetan gainditu dute Miroslav Klose mundialen historiako golegile handiena bezala, bera baitzen aurten arte nagori gausia, baina lortuko ez dutena, ia ziur, mundial batean sartu dituen gol kopurua gainditzea, 1958an, Just Fontaine, frantziarrak, 13 gol egin baitzituen, eta berak jokatu zuen mundial bakarra izan zen. Beraz, bueno, eta ipatu duguna, bueno, 3 gol egin zituen lehen partiduan Paraguairen kontra, bigarrenean 2 Jugoslaviaren kontra, hirugarrenean bat, eta hor zuzenen ja final ordenetara zindoa zen, beraz meritu gehiago, ze 6 partidetan egin zuen, final laurdenetan 2 egin zizkion Ipar Irlandari, final aurrekoetan bat Brasilen kontra, galdu egin zuten, Peleren Brasilen kontra, eta karo, hemen dator zuk aipatu duzuna, ez duzu ikusten partida hori, akaso ere horregatik, ez, sekulako patxanga izan daitekelako, Alemaniaren aurka, 3. eta 4. postuan 4 gol egin zituen, Jas Fontainek, Ara. 6 eta 3 irabazi zuten partiduan, beraz, Frantzia 3. geleitu zen 1958an, gero egia da 28 urterekin erretiro hartu zuela Jas Fontainek, tibia eta peroneko lesio larriengatik eta, baina, bueno, mundial bakarra jokatu bere bizitzan, eta 13 gol egin. Oraingoz, Messi eta Mbappek 2 partido galitzen zaizkie bakoitzari, ez dut uste, 5 gol egiteko gai direnik, bueno, gai badira, baina ez dut uste lortuko dutenik, beraz, bueno, errekor hori oraingoz hor gelitzen da 1958an, eta aurten itxura du ere, gerituko ez dela. Bai, zaila izango da, esango nuke errekor hori ez gainditzea, baizik eta berdintzea, baina gogora ezagun, azkeneko munduko kopako finalean ere Kylian Mbappek hat-trick bat egin zuela, 2 partida geratzen zaizkio, beraz, oraindik ere esango nuke ez kapaz dela, marka hori berdintzeko, eta golegile nagusien zerrenda honetan Haaland kanpoan geratu da, 7 golekin, baina Bellingham eta Harry Kane 6 golekin ere hortxe daude, gertu, beraz, Ingalaterra eta Argentinaren partida horretan gertatzen diranen arabera, esango nuke, oraindik ere munduko kopa honetako golegile nagusia erabakitzeke geratuko dela. Beraz, adi ibiliko gara, ea zer gertatzen den, besterik gabe, igande eder bat opa dizut, Jose Mari, eta goza ezazutela, eguna. Berdin, Josu, ondo bukatu asteburua, futbolik gabeko egun hauetan, bueno, beste entretenidu bat bilatuko duzu, bueno, antzerkia eta horrelakoetan ibiltzen zara, así que, edo zer egingo duzu, imaginatzen dut, beraz bai, gozatu eguna, ea, bero hau ondo eraman dezakezun, eta, bueno, urrengo saiora arte, akaso mundiala amaitutakoan izango da, baina bai, gogoz berriro ere, azken txampa hau,
bizitzeko eta ea gure pronostikoak betetzen diren, edo ze pasako den. Hementxe, gaurko saioa hementxe amaituko da. Badakizue beti bezala ongi esanak gogoan hartu, gaizki esanak barkatu, eta Josemari, beti bezala plazer handi bat, urren arte. Aio, aio. Arte, Josu, agur. Baloiaren atzetik doaz hogeita bi, jokaldi bikainak da hamaika opari. Futbolaren munduan kontu zaru gari, ez gara jarda ezagun bertain jokalari.